bat, lehen hitz egiten genuen baita ere elkartzeko modu oso aproposa dela. Ze badirudi garai hauetan denok oso urrun gaudela bata besteekin, eta niretzat elkartzea, artistak elkartzea, abeslariak elkartzea, bai urte desberdinetako artistak elkartzea oso garrantzitsua da, artista bezala hitz egiten ari naiz, oso garrantzitsua da, ze batzuetan oso bakarrik sentitzen gara, ez? Eta horregatik iruditzen zait zoragarri kontzertua, denok elkartzea, emakume abeslariak elkartzea, taldeak, bai artistak, bai produktoreak, bai elkarkasu honetan, goxoki bat prestatu duela, bizitzen ari garen garai hauetan, eta hore bat da baita ere, berekin taula gainean egotea, izugarria da niretzat, ez? Elkarri esan, moztu egiten zaitu baina momentu batean, elkarri esan gu gozozaleak gara da.